Zientzia, teknologia eta berrikuntza politika berritu dugu aste honetan. Joan den asteartean Gobernu Kontseiluan plan berria onartu genuelako eta arratsaldez zientzia, teknologia eta berrikuntza batzordearen aurrean aurkeztu genuelako. Plan honetan bost oinarri daude. Eta lehena da pertsonak, gaitasun eta prestakuntza handiko pertsonak. Bigarren oinarria abanguardiako zientzia. Hirugarrena lehiakortasuna eta lidergo industriala. Laugarrena komunitatea eta bosgarrena berrikuntza. Bost zutabe, bost oinarri, bost ardatz hauek izango dira datozen urteotarako zientzia eta teknologia eta berrikuntza politikarako oinarri berriak. Horrez gain, aste honetan, Innobasqueren plan estrategikoa ere onartu dugu, eta ostiral arratsaldean aukera izan genuen gizarte zientzien eta komunikazio zientzien fakultateko tituludunen graduazio ekitaldian parte hartzen.